Nondik? Erra galdera. Nondik bizi dut bizi dutena? Non kokatzena? Ematen juten pausotan, nondik nabil? Arrontin interesgarria, ze ohartzen mana non nabilen, hortik aurre eman ezake pauso bat edo beste bat, baina badakit nondik gaina zen ematen. Eta hor bado onura, bado ze ikasi, bado zerta erneon, eta dena barruan, nere barruan non nago, zeaina, burutik iten einaz zen ekintza hoi, bihotzetik einaz iten, beste gabe pentsatu eta sentiture ingabe itetik einaz iten. Iruditzen zaigu gizarti hontan askotan baloratu izan dugula gauzak ikia, ez? Langilea da hoi. Langilea? Bai. Bihotzetik iten bago, ez? Bestela igual hobeda ez ikia, Hoi da aldatu dena. Aldatuen gauzatako bat da, ohartzen bazan nondik aizan iten zuna, agian ez zoain beste inberrik. Baina bai, zaindu nondik aizan, zaintzen bazu nondik aizan, agian ez zu inberrikan ja. Zeo hartu gu energia gaurrena. Energia, geho pentsamendu bihurtuko da, geho ekintza bihurtuko da, eta gu kanpotikan ekintza ikusiko dugu edo biziko dugu, baina sentitu, energia den momentutik sentitzen da, Ohartzen ga, ez ga ohartzen, hoia sensibilidadien araberako ondorioa, minio ohartu nondik bizigan.